Bueno, guk horrela aurkeztu dugu, horrela bizi izan dugulako. Pixkate aurreko lanarekin ibili gara zuzenean jotzen, taldea pixkat egituratu dugu gure inguruan, gure kanten inguruan, eta hori nahi genuen taldekide horiekin grabatu, ze aurreko lanean egon ziren Danilo Foronda eta Dani Arrizabalaga, baina besteak ez. Eta pixkate hor kanta batzuk sortu genituen, eta jo genuen Joseba Balestena eta Miren Narbaizaren estudiora, Gako Beltz Hit Factoriara, etxe ondoan. Eta bueno, hor grabatu dugu, eta pentsatzen dut pentsatzen dute zala da. Inguruan egon den jende guzti horren ekarpena, hori dela berezitasuna edo aldaketa disko batetik bestera, baina bestela ikusten dugu hori, jarraipen bat bezala. Aipatu duzu, Danilo Foronda aipatu duzu, Dani Arrizabalaga aipatu duzu, kasik ere Jon eta Liberen bizkartzen fidelak direla ere esan liteke, ezta? Bai, ja urteak daramatzagu elkarrekin, Libe proiektuan, Izaki Gardenak ere proiektuan lagun bikaina dira, eta gero aparte musikariak ere ederrak, eta bai. Lau abesti berri dira, ez dakit, estudiora oso itxita eraman zenituzten abestiak, estudioan Josebaren eta Mirenen eskua ere sartzen utzi ote duzu ez dakit nola izan da, bai sortze eta grabaketa prozesu hori? Abestiak berez nahiko itxita geneuzkan ez? Gero egia da beti estudioan Josebaren ukituan abaritzen da, ez? Eta batez ere soinuan edo gero aparte sartu du gitarra bat abesti batean. Beste baterako ere proposatu zuen gitarra ritmo aldatzea. Bueno, ez dakit horrela badude. Mirenek ere hautsekin ere batzutan esaten du probatu hau edo beste hau. Eta nabaritzen da hor beraien eskua, bai.